Kaixo, atxaldeon, zemoz. Zerrekin hasi aurretik gustatuko litzaiguke esatea edo galdetzea eta zuek ikusten jutea volumena ondo daukezuen, ondo entzuten zaigun dena, ondo ikusten zaigun, jun, albalin badezue txaten adierazten jun, guk hementxe daukeu txata, Iker ere bai daukeu taldekoa dela txaten, eta gorka ukiko deu alderdi teknikoi dagokionez. Ordun, dena ondo balin badago mesedez adierazten jun, hor gogorarazten dizuet alde batetik eukiko dezuela volumena ordenagailuna eta beste alde batetik YouTubeko volumena edukiko dezuela. Eskertuko dizuegu, idazten juten balin bazeate, aldi beren esaten dizuet delay pixka bat daola eta ez dala igual pixka bat beranduxego iritsiko zaigula zuek idatzitakoa, perfecto, dena esaten digute ondo entzuten dela, bai ondo, oseake earki ez da, orduan, hasingo gea gure buruka aurkezten. Ba, azkenean, egin dugu ongi etorria, txalde honak eman ditugu, ikusegu txatak ongi funtzionatu baina ez dugu esan, ez da nortu gen. Baina, bueno, hemen simplemente, nieneko naiz, kasu honetan DBH-ko irakaslea, bakit zuen kasuan LH-ko formakuntzara sartu zatela, baina, DBH-ko irakasle izateaz gain, azken urtetan, Inoamat barruan, unaien laguntzaz, batez ere, LH-ko etapan formatzen joan naiz, da hoin egiten duguna, bizkat irakasle rol hori, baino irakasleekin. Hau da, LH-ko etapan irakasle ezberdinak formatzen, laguntzen ematen, aholkularitza egiten, joaten ga, ikastetxe ezberdinetan. Eta ni unai naiz, nik egunerokotasunen enekok esaten zon bezala inoa ematen ikenden lan, aholkularitza lan hau ikenden, formakuntzak ematen ditut irakaslei batez ere, eta horrez gain ere LH-ko irakaslean naiz, eta egunerokotasunen saio ezberdinek ematen ditut, eta kasu honetan matematikako ere bai. Bai, da, kasu honetan, aprobetxauko dugu unaien rola ere LH-ko irakasle bezala, zure esperientziatik ere, hitz egin alizateko, kasu honetan, gurasoekin egingo lanketa guzti honetan. Oso ondo. Bai, hortaz, oain hasi ahal izateko gustatuko litzaiguke zuei ere bai eskerrak ematea, azken finen badakigu berandu dela, txaldeko 6ak diela, segurazki gehienak lanetik atea berri zaretela, eta hemen zaudetela gurekin. Eta horrek nahi du adierazdi, zuen kasu honetan seme-alabek egunerokotasunen iken duten hori interesgarri edala, garrantzitsu edala zuentzat, eta hori dara eta eskerrak nahi genizuen hemen ere bai zaudetelako. Bai, eta ez bakarrik gaur hemen egotearen, nahiko meritu hauka txaldeko 6 matematiken inguruko formakuntza entzuten egoteak, ez horretik bakarrik, sino baita inkluso lagundu diguzuelako formakuntza antolatzen, unai da bio prestatzen egina momentuan esate genuen. Ostras, unai, eta zer da ingo duguna, ze eskeniko diegu gurasoei, azkenan urtero jaten geha formakuntza hauekiten, egia da aurreko urteko feedbacketik era teitugula konklusioa, hobekuntzatzu txertatzeko, esate genuen, guazen gurasoei entzutea, eta gurasoek esaten diguten honen arabera, ingo duguna da, haien beharrak, haien galderi erantzuteko formakuntza antolatu. Toain nahi sartuko da hobeto azaltza, ze struktura erabaki dugun zuen galderetatik, baina hemen pantaila jarrizkizu eta horietako batzu, miren, gaizka, lierne eta beste inbat egon zate, idatzi dugu zuenak, kasu honetan feedback hau eskatzen, eta ikusi eguna da, erantzun guzti hauetan patroi batzuk aurkitu ditugu. Ez gu, matematiketan asko biltzen gara, patroiak, tematika nagusiak ikusi ditugu, eta ikusi eguna da, horietako asko irten dana izan da, ean nola ikasten duten, kasu honetan euren seme-alabek matematikak, zuetako batzu galdetu diguzu ere pantailen teknologian erabilera nolakoan klasan, hori ere horren inguruan egitzen dugu, ondoren ze eduki lantzen ditugun, kasu honetan eduki matematikoen inguruan, ez dut spoilerrik egingo, azkenan gero nahi dututzi honen inguruan hitz egiten ere, eta azkenik, eta hau da nik uste gehien errepikatu dana, espanabil gaizki behintzatu nahi, asko jaso ditugu, baina hala esango nuke, hau da, etxeko lanak egiteko orduan nola lagundu esaketen, etxean gauden momentuan guraso bezala nola hobeto ulertu genezaken nola lantzen dituzten klasean matematikak, ez da? Bai, guztiz, azken finen guztiz ulergarria da zuek askotan lagundu nahi izatea zuen seme-alabei eta izatea nola aldeta. Hortaz, guk zer indeu, hartu ditugu galdera guzti hauek eta egituratzen jungea, eta 3 zatitan banatu dugu egitura hau. Alde batetik, nola ikasten duten matematika zuen seme-alabek egunerokotasunen, eta horrez gain ere bai adieraziko dizuegu zergatik ikasten duten modu honetara. Bestalde, ikusiko ere bai nolakoak diren matematikako klaseak, eta kasu honetan nolakoak diren matematikako klase hauek, ikusiko dugu adibide ezberdinek ikusiz. Kasu honetan, jungo gea biderketa bat ikusten, eta landuko du biderketa hau, adierazi zergatik lantzen dugun modu honetan ere bai biderketa. Zer askotan esaten dezu, esken ere seme tortzen da, ezta? Etxea, biderketa itxeko modu batekin, zergatik iken dute horren zain.
Bai, da, nik uste interesgarria ere, adibide puntual baten sartzea, benetan ongi ulertzeko nola bizitzen egian haien seme-alabak ikasketa prozesua, ez? Eta azkenik eneko, zuk esaten zenun bezala, sartuko gea azkeneko zatin, eta ikusiko dugu etxetikan nola lagundu dezakezuen. Zuen arduraik handina izaten da normalen, eta enekoko esaten zizuen bezala, galdera gehien hemendik etorri dira. Primera, pues, hau esan da, simplemente unai usten badiazu pintzela txiki bat nahiko nuke eman kasu honetan inoamateen inguruan, ze egia da, 3 alor honek irten diala asko, baina beti gustatzei minutu baten, 2 minututan komentatzea pixkat, zer da inoamatze. De hecho, incluso, niri, familiko baskaritan edo gabonetan elkartzen naizenean lengusuekin, osabaizeekin, deio bat daukatela ere kasu honetan inoamate egiten, zerrekin aurkitzen naiz. Ostras, pues, pixkat du da, matematikak ikasteko modu aldaudegunez ere ongi ulertza zetan datzan, ez? Da hemen, simplemente bota nahi numezua dela, simplemente inoamat zer da, pues, matematiketako argitaletxe bat, hola esatearen. Zein da diferentzia txiki hori? Matematiketako argitaletxea dela, ez da, pixkat argitaletxe ohikoekin diferentzia hori eginez, ez ditugula egiten euskera, ingelesa, gaztelerako materialak, simplemente egiten ditugu matematikako materialak. Hortan espezializatzen gara. Hori da, hortan espezializatu, eta hemen erabiltzen ditugu zertzuk material manipulatiboak, kuadernoak, liburuak, pues, bizitza osoan egin dugun bezala. Beti ere egiten duguna da, aldaketa ator, unaiko ondo azalduko dugun bezala, nola ikaste ditugun matematikak. Baina zer da puntu importantea, eta pixkat desberdin egiten duguna argitaletxe hauekin aldeatuz. Materialen sorkuntza da, azkenean, guztiok egiten dugun zerbait, baina bi alor importantekin apoiatzen dugu materialen sorkuntza hori guztian. Lehengo eta behin, formakuntza. Eta hemen egia da, momentu askotan, zer egiten duguna? Pues, ikastetxekin, inoamat erabiltzen duten ikastetxekin, formakuntza prozesu egiten dugu. Bai presentzialki, bai webinarren bitartez, bai sede ezberdinetan egiten ditugun formakuntza ezberdinak. Edo gaur egiten nahi, no? Azken finean, formakuntza bat egiten nahi, ez gai irakasle egiten nahi, webinarra egiten nahi zuekin, kasu honetan familiekin. Hori, eta azkenean, inoamat erabiltzen duten ikastetxekin bezala, familiak tarteko daude, erakunde ezberdina tarteko daude, unibertsitate ezberdina tarteko daude, eta uste gure ardura dela ere, denei erantzun bat ematea, kasu honetan formakuntzak egiten ditugu, matematiken didaktika eta ikaskuntza prozesua hobetzeko asmoz. Eta hirugarren puntua da, ikerketei ematen diegun pisua. Eta hau ere da zerbait ez dana oso ohikoa hezkuntza munduan, eta etxo zerbait pila bat kostatzen dana, ez? Aurrea pausoak ematea, baina gure azkenean, gure funts hortan, gure bihotzean daukagu ikerketa egiteko ardura hori, eta esan behar deguna da, inoamatik ez duela zentzu baten ez errasmau. Egin deguna, simplemente divulgazio bat. Gustauko litzaiguke, ez da? Hombre, gustauko litzaigukela azkenean, izan da zerbait oso potentea, baina, gure meritu puntuak kenduko dugu, divulgazio hori egiten degulako, zertarako matematikako erakunde nagusienek ikertu dutena, hau da zein dan matematikak ikasteko modu egokiena, egin deguna da horren inguruan ikertu, haien ikerketen inguruan ikertu, eta gure materialetan txertatu, ez? Egia da bain, taldea hunditzen goazen einean, ikerketa talde bat daukagula inoamat barruan ere, ikusteko hori guztia funtzionatzen ari dan, zehazki ikastetxe hauetako bakoitza errealitate hauetan nola lagundu genezaken, eta azkenean profesionalizatzen goaz ikerketa puntu hori. Baina, bizkat idei egitearen ere, material gintzaz gain beste 1000 gauza egiten dituguela, ezta? Orduan, hau guztia esan da, sartuko gaia, benetan, gurasoi interesatzen zaien alderdi honetan, ez? Lehenengo puntu honetan diala, nola ikasten dituzten, haien seme-alaba matematikak eskolan, eta zergaitik, ez? Oida, eta hortako egutegi bat hartuko dugu, eta honta gero iritsiko gea, ze lehenik eta behin gustatuko litzaiguke galdetzea, zuek nola bizi izan dituzuen matematikak LH-ko etapan. Eta zuek ere adieraztea gut txaten egongo gea, ikusi ditugu lehen adibidez txaten esaten zen igutela dena ondo dijola, dena ondo entzuten dela, dela ondo ikusten dela, eta gustatuko litzaiguke adieraztea zer gogoratzen dezuen etapa honta. Zer gogoratzen dezuen LH-ko etapaz matematika alderdin kasu honetan. Zukeneko ez dakit zeo zer daukezun burun. Ojalá, galdetze egunean ze gogoratzen duten, dena ongi pintzen badute berria. Baina igual ez da ohikoena, ez? Baina nik egia esan unai, gogoratzen deten asko da LH-ko etapan biderketa tauluk. Ez dakit sufritu niturako edo zergaitik, baina da zerbait pila bat gogoratzen dutena. Nola, batez udati hueltan, iristen ginean, eta errepasatzen genitun biderketa taula batetik amarrea, bat bestean atzetik, eta zerbait, ez dakit, buruan eukietena. Zure esango zenuke? Kuriosidadea baukat ere jakitzeko. Bai, nik adibidez asko gogoratzen den nola lantzen genitun batuketa kenketan etapa guztin zehar, azken finean rango numerikoa jetxi, igoz, hasieran igual bajuxego azten ginen, baina pixkanaka igotzen juten ginen, ezta? Hemen ikusten dugu ere bai batzuk jartzen dezuela adibidez peruk adierazten dola biderketa taula eta gogoratzen dela. Virginian jarri do bat gehi bat, imaginatzen den dik adierazten una, ezta? Batuketetaz,
kenketetaz, eta pixkat hortik. Ikusten dugu, eduki ezberdinek adierazten juntzeatela, biderketak ere bai esaten do beste pertsona batek txaten idazten donak. Hortaz, honekin ze ondoriota iritsi nahi genuen. Alde batetik, guk jarraituko ditugula, zuek adierazi dizkigu zuen eduki guzti hauek lantzen, eta lehen lantzen genituen eduki guzti hauek lantzen jarraituko deula, zenbaketa eta kalkuloi dagokionez biderketak, batuketak, berreketak, zatiketak, alderdi guzti hau lantzen jarraituko deu, eta baita ere pixue jarriko deu beste eduki bloke batzuetan. Azken finen, kurrikulumak ere bai pixu handie jartzen dona, baina batzuetan lehen esateako estadistika aldetxo batea uzten genuen batzuetan, ze liburuko azkeneko zatin zeon. Orduan, eduki dagokionez, zenbaketa eta kalkuloa lantzen jarraituko deu. Geometria ere bai, estadistika eta zoria baita ere, prealgebrai pixo handi emango diogu, eneko, zuk DBH-koa zehala, egie da algebra goaindik ez gai hasiko lantzen, baina DBH-en pixo handi hartzen do. Bai, eta de hecho esango nuke dala zerbait historikoki LH-en, kasu honetan beti izan dugu borroka LH eta DBH-koen artean ez, zenbakikuntza normalean oinarri potente batekin iristezialako, bai batzen, kentzen, bidertzen eta bar, baina agian estadistika, geometria, algebra izatea gauzatuk ez dianak hain ongi ikutzen, ondoren DBH salto egiten dugunean oinarri falta edo utxune hori askotan igartzen dugu, ez? Eta zan beharko nuke nik irakasle, DBH-ko irakasle roletik ere, kasu honetan, bai ez, geometriak trigonometria aldetik, algebrak, baina ekuazioekin, funtzioekin, pisu handi hartzen dula, eta orduan, bapatean, lehenengo aldiz ikusteak DBH-en askotan barrera puntu hori sortzen dula, ustegu orduan, LH-ko maila ere, aparte de, kurrikulumak eskatzen digulako, etapa egokia izan daitekela ere, ez, hasi puntu hauek ipintzen joateko, DBH-a begira, ezta? Guzti izadoz, eta horrez gain, esan ditugun eduki horiez gain, ere bai, noskin herriari pixo handia jarriko diogu. Zer aldatzen da baita ere, esaten genuen bezala, eduki bloke berdinek lantzen jarraituko dugu. Askotan galdetzen dizugu, DBH batea iristen geanen zer, edo gure zenbak iristen dienen DBH batea, ez da ezer geldituko, landuko ez deuna. Azken finen, proposamen kurrikular bat da, eta hortaz landuko ditugu alderdi guzti hauek. Eta horrez gain, prozesuak ere pixo handi jarriko diogu. Eta prozesuak zer dien ondo ulertzeko metafora txiki bat ditia gustatuko litzaiake. Eta hortako galdera bat nahi nizun nireneko. Zuk nik galdetuko banizuke hizkuntza batea jakin dezakezun bakarrik hizkuntza hortako lexikoa jakinez, hau da, hartu hiztegi eta hiztegi hori perfekto ikasiz. Esango zenuke hizkuntza bat ulertzen dezula? Ez da gertu hau berez. De hecho, esango nuke ingelesez, frantsesez, alemanez hitz suelto batzu bakizkiala, eta ez naiz gai izan ongi moldatzeko porotan joten nahi zetian. Azken finean, ezinbestekoa darako, nik hizkuntza bat jakiteko, jakin behar dut, bale, lexikoa oso garrantzitsua da, baino lexiko hau ondo egituratzen jakin behar dut, esaldik egituratzen jakin behar ditut, irakurtzeko gaitasun eduki behar dut, komunikatzeko, hitz egiteko gaitasun eduki behar dut, irakurtzekoa, eta matematiketan berdine gertatzen da. Oain hitz egiten genuen edukietaz, eta konparatu genezake, edo genitzake eduki hauek kasu honetan, hizkuntzetako lexiko honekin, baino horrez gainere bai prozesuak landu behar ditugu. Eta lexiko horrekin, iken genuen konparazio hortan, iken genuen bezala, azken finean nik esaldik egituratzeko gaitasun hori eduki behar dut, ulertzeko bai gaitasun eduki behar dut, irakurtzekoa, eta kasu honetan matematiketan ikasle batek problemak ebazteko gaitasun eduki behar du, arrazoitzeko gaitasune, nik jakinin behar dut, nik 5 gehi 5 tamar dala balin badakit, jakin behar dauket 5 gehi 6 bat gehiago dala. Edo aldi beren ere bai loturak iteko gaitasune eduki behar dut, eta matematika barnen dauden edukien arteko lotura horiek iteko kapazidade hori eduki behar dut, eta noski, alderdin matematikan ere bai komunikatzeko gaitasun hori eduki behar dut. Eta de hecho, hau da, nahi zerbait askotan gertatzen dena dela. Osa, ni badakit ikasle bezala biderketak egiten, baina ondoren, arazo egoera baten, buruketa baten, problema baten barruan izkutatzen dugun momentuan, askotan inkluso koste egite zaigu problemak ze eskatzen digun eskatzea, interpretatzea horietatik, kasu honetan, argudiatzea nola iritsi gan emaitza, prozesu hauek ez askotan esaten zigutela. DBH-en asko gertatzen zaizu. Hori da, askotan esaten guna, prozesu ez da ez ipintzen, nota erdia daukazu, ezta? Azkenean, zergaiti prozesu hori, azkenean ikusteko ere, nola iritsi gan emaitza eta ze argudio mental izan dituzten prozesu honetan, eta barrez, orduan alderdi honi ere, pixua emango diogu. Eta ja, ikusi ditugu edukiak landuko ditugula, prozesuak landuko ditugula, baina horrez gaine bai, prozesu matematiko hau ez gaine ere bai, alderdi sozioemozionala lantzea garrantzitsua izango da.
eta esango nuke areta gehiago, ez da denako, eta kasu honetan matematiketan asko lortu dezakeu alderdi sozioemozional hau ikasleek amore ez ematekin, eta problema ezberdinek ikeko estrategia bat hartzekin, estrategia honek ez balin balio ikustekin, bale, zerretan indetakatxa, zer hobetu dezaket, zer estrategia berri hartu dezaket, alderdi honek ere bai pixua hartuko do, taldean ikeko edo lan ikeko gaitasun horrekin, eta emozioan kudeaketakin, noski. Bai, de hecho da, esango nuke, unai ez tegitxa zauden, baina askotan gurasoen inguruan tailerraketain izan ditugunean galdetzegunean matematika gustoko dituzten o oroitzapen ona dituzten, askotan ezeskoekin aurkitzen gara. Incluso dago barrera kultural hori, matematika beti dian irakasgai hori, pues zaila dana ez dituguna gulertzen, eta azkenean horrek ere asko jokatzen du, o influentzia asko izaten du ikasleen ikasketa prozesuan. Orduan ustegu hori zaintzea ere, pues dala puntu garrantzitsu bat. Hemen unai, agian simpliste izango naiz, baina azkenean honekin asaltzen aizeana da ikasiko gura lehengo berdina, diala eduki matematiko guztiak, baina ikasiko ditugula oraindik gauza gehiago. Osa ez dela bat sakrifikauko gula, sino konbibituko dutena gure ikasgelan, ez da? Eta azken finen prozesu hauetan murgildutuko gara baita ere, baina betire edukei pixo handi jarriz. Baina bapaten ez dugu utziko edukiak lantzez, ezinezkoa da edukik lantzez uztea prozesuak lantzeko. Bat doaz bik. Azkenean da klima hori sortzea ikasgelan, nun biak joango dian elkar bizitzen, eta biak joango gean garatzen. Basta? Perfecto, pues kasu hontan, simplemente zuek ikuspegi honekin azken ideia bat hartzeko, beti gustatzea eta saltzea ere nondi datorrena. Osea, asko pentsatze dute hasieran esan duan bezala, Inoamatek sortu duen zerbait dela, eta beti esan duten bezala da, ojalá gu sortuko bagenuen ez, baina azkenean esan dizueten bezala, pues erakunde nagusitan oinarritzen gea, kasu hontan dagoela PISA, pues kasu hontan mundu mailan dago Freudenthal Holandan, dago kasu hontan Enrich Ingalaterran, NCTM Estatu Batuetan, azkenean diala, pues kasu honetan erakunde nagusienak matematika ikaskuntza prozesuan, eta indegun gauza bakarra da, kasu honetan, honen oinarriak ekarri gure proiektura. Zer da hon, azkeneko 7-8 urteetan gutxi gora bera, Espainia mailan, inkluso, hezkuntzak bideo hartu dula. Gaur egun, de hecho, ni aurkitu naiz guraso batzuekin, noten boletinak aldau ditugun, eta hain bat batean, biderketa, zatiketak edo kuasoak agertu garenean bigarren mailan, agertzen zaizkigun, problemene bazpena, arrazoik eta estiloetako gauzak, dalako zerbait hezkuntzak, kasu honetan gure gainetin dagoen legeak eskatzen diguna egiteko. Ez da pixkat prozesu matematiko hauekin lotuta egon zerbait. Erakundek ikertzen nahi dira bidea hartu beharko genukela, Espainia mailan erabaki da bidea hartu genukela, eta gu zorionez bidea hartzen nahi ginen jaurretik, pixkat sinistegulako ikaskuntza prozesu hortan eta ekarriko izkigun onura guztietan, ez da? Bai. Orduan, hau guzti esan da, pixkat jakin da ongi non jarriko egun fokua, diagara eduki matematiko hauek, prozesu matematiko hauek, nahiko genukena ikasgelan sartu da. Unaik esatezun bezala, ostras, ulertuko dugu ongi nola landuko ditugun matematikak, baina guazen aterrizatza benetan gure egunerokoan, ez? Da, ondo iruditzen bazaizu lehen esan dugun bezala, aztertuko pixka bat astea nola antolatzen dugun, eta ondoren adibide baten bitartez, hau izaten dela polita, sartuko gara sakontasunean matematiketa. Ados? Hoi da, eta hortako egutegi bat hartu dugu, eta egutegi hau ikusi alizateko indeguna da, ikusi zenbat ordu izaten ditugun orokorren matematikakok. Orokorren edozein ikastetxek eukitzen ditu edo 4 momentu matematikak lantzeko, edo 5. Eta kasu honetan guk nola banatzen ditugu momentu hauek. 4 baldin baditugu, egiten ditugu, 3 momentu eukitzen ditugu eduki hauek, jakintza hauek eraikitzen juteko, eta 4. bat erabiltzen dugu praktikatu ahal izateko. Kasu honetan, 5 baldin baditugu, egiten ditugu 4 hartu, jakintza hauek eraiki ahal izateko, eta 5. praktikatu ahal izateko. Eta horretarako ikusiko dugu ze dinamika ezberdin ditugu. Alde batetik, jakintzak eraiki ahal izateko 2 dinamika ezberdin ditugu. Zenbakien laborategia eta abenturak. Eta zeatik desberdintzen ditugu zenbakien laborategian zenbaketa eta kalkulua lantzen dugulako, bere osotasunen, kasu honetan, batuketak, kenketak, biderketak, zatiketak, berreketak, erroketak. De hecho da, guraso asko komentauten zerbait. Gutxi komentaute geometria, estadistika hori da, guztiak zentraldia. Ez dakin norbaite komentatu don. Nik esango nuke esatz. Eta gero, horrez gain ere bai, abenturak lantzen ditugu. Eta abenturetan, zuko esaten zen honekin erlazionauta, gehiago lantzen ditugu geometria, estadistika eta zoria, neurria, prealgebra, eta alderdi numerikoari, bai, zenbaketa eta kalkulo ere garrantzi ematen diogu. Orduan, esan dugu, juten gehala, jakintza hauek eraikitzen, nola eraikitzen ditugu jakintza hauek? Gelan eraikitzen ditugu, momentu batzuk eukitzen ditugu
denok batea iken deuna lanketa, talde txikitan iken deuna lanketa, individualkire bai iken deun lanketa, baina modu soziokonstruktibista baten juten geha guzti hau eraikitzen. Nik jabein hau eraikidetela, baita ere hon behar da momentu bat, ez da eneko praktikatu behar detena. Nik afiantzatu behar detela landu duten guzti hori. Esateako, nik ulertu dezaket zer dan biderketa bat. Baina nik ez balin baditut biderketa tagulak praktikatzen, naiz iritsiko hauek automatizatzea, hauek bisitasunez erantzuteko gaitasun hori eukitzea. Eta hortako zein behar dut, esaten genuen bezala praktikatu. Guk ontarako praktika digital bat erabiltzen dugu. Eta esaten nizuen bezala, astean behin erabiliko dugu, gainontzeko ordu guztietan egongo gea, paperakin, boligrafokin, arkatzakin lanketa guztia egiten. Eta astean behin praktika digitala erabiliko dugu. Zergatik? Azken finean praktika digital hau ikasle bakoitzan beharretara moldatzen doalako. Nik bali baditut 25 ikasle gelan, nahi oso zaila izango zait, honi laguntza hau eskaini, honi kendu, ez da? Azken finean ez da bat ere erresa. Aldiz, nik praktika digitala balin badauket, honek balio izaten dit, nahi irakasle bezala, ikasle bakoitzan beharretara moldatzea. Eta laguntza batzuk eskaintzea behar ditun horri, eta behar ez ditun ikaslei ez ezer eskaintzea. Horrez gain bai, autozuzentzen juten da, eta ikaslei juten zaio adierazten, ondo iken nahi dan, edo esaten izuen bezala, laguntzaren bat eskaintzen dio ere bai. Eta behaien behar hauetara moldatzen. Eta azkenik, irakaslek txosten bat dauke. Honek zertarako balio izaten dio? Informazio pila bat eukitzen du irakasle horrek, eta ez dauke lan hori hartu beharrik den hau, edo guzti hau, hobeto esan da, zuzendu ahal izateko. Kasu honetan, nik ez badet ordu hau hartzen esateako zuzendu ahal izateko, zertan pasako denbora hau? Ba, esateako nire saiok hobeto prestatzen. Edo ikaslei laguntzez, azkenean praktika egiten dugunean askotan aurkitzen gean, non ikasle batzuk lehenengo jarduera koste egitezagin ja, kontzeptu hori ez dutelako ongi ulertu, eta beste batzuk, agian matematiketan erraztasun gehiago daukatenak, nola fitxa hori amaitzen diguten minutu baten, eta dan, eta hori zer egingo dut, ezta? Eta dan, uste gu, modu egoki bat izan daitekeela ere, teknologiak ahalbidetzen digulako pertsonalizatzea ikaskuntza prozesuan, eta irakaslea dedikatzea zuzenean ikaslei laguntzen. Azkenean hortako gaude, irakasleok ez bakarri zuzenketak egiteko, sino ikusteko ze konklusate ditugun eta ikasle bakoitzai behar duen hori eskaintzeko, ikaskuntza prozesu hori ahalik eta gehien pertsonalizatzeko. Orduan, pixka laburpen egitearren, pasako ditugu astean 3-4 saio modu analogiko baten, material manipulatiboekin, kuadernoekin, liburuekin, kontzeptuak eraikitzen, kontzeptua lantzen, ulertzen eta bar, eta praktika lor hori izangoa momentu bakarra teknologia hartuko eguna, onura hauek eskaintzen dizkigulako simplemente arintasuna eta afiantzazio prozesu hortan erabiltzen duguna. Helburu oso argi eta zehatz batekin. Primera, bizka jakin da, asteko lanketa nolako izangoan, segitzen unaia matematiketan sartzen bagea. Bale, adibide txon bat ingo dugu. Venga. Oso ondo, gaurko lehen esaten izuen bezala biderketa bat ingo dugu, eta eneko gustatuko litzaiake galdetzea zuri, zer da bidertzea, zer da biderketa bat ikia? Esan behar detu nahi, prestautak harri eguna. Ez dugu ingo baino enparitea. Baina, bai, esan baino, iruditu zait oso galdera interesgarria prestatzen egiten zenean galdera hau, ze askotan, pentsatzet, osaz, hemen gauden guztiok, asontan bio, guraso guztiok, denoak egu biderketa bat egiten. Baina, hain galdera obvio bat egiten dugunean zer da biderketa bat, askotan hasta koste egiten da erantzutea. Eta ni, de hecho, bi aldiz pentsau behar izan nuen esateko, bakit biderketa egiten, baina zer da biderketa bat. Bitarte markatu, txaten ere bai idazten juntzaitezkete, ea zer uste dezuen dela biderketa bat. Txagian, gauza bat baino gehiago izan daitez. Eguneko bizitzan leku ezberdinetan aurkitzen ditugu biderketak, ezta? Ni kasu honetan, nire esperientzatik eta pixkateneko esela pentsau nunean hontan, lehenengo gauza burura etorri zitzaidan esan, batuketa errepikatu bat. Hau da, zenbaki bat hartu da zenbaki berdina batzen joatea behin da berrio. Horian nahi pixkat okurritu zailan. Bai, ez da, eta kasu honetan galdetuko banizu 3 bider lau? Bai, ingo nuke 3 aldiz, lau zenbakia, ez? Osa, lau, gehi lau. Azken finean nahi egiten 3 multzo lauko, ez da? Guk hartuko genitu, guainen, gorkari eskatuko diogu mesedez zenitala, kamera zenitala jartzeko. Kasu honetan, fitxa hauek ditugu, guk hartzen baditugu fitxa hauek, nik 3 multzo osatuko ditut, lau fitxenak. Kasu honetan, ondo ulertzen egia, 3 bider lau, diela 3 multzo, lau fitxenak. Askotan konfunditzen gea, ez da? 3 bider lau, 12 da, lau bider 3, 12 da, baina berdina da? Kasu honetan ez. Ez da? Ez da berdine 3 multzo lauko, edo lau multzo 3ko. Eta askotan, kasu honetan, eneko zuen mutrikukoa zea, eta zuek bider erabiltzen duzu, ez da?
Bai, gude etxo, ni txikitatik bider erabiliet ez eraiketa bezala, sino aldiz kontzeptu hori erabiltzen dugunean, nik bider esan dut bizitza osoan. Hori da. Eta nik kasu honetan ordizikoa naiz eta ordizin orokorren bider galdetzen badiozu LH3ko lauko ikasle bati, askotan esango dizu, ez dakila ondo zer dan edo. Nik behintzat bere garaien ez denekin. Guk hau abstrakzio maila hau jetxial izateko zer egiten dugu hizkuntzarekin pixka jokatu. Eta hasieran eskaintzen dugu edo esaten diogu ikaslei ikurra hau, bider ikurra, deitzen diogu aldiz. Kasu honetan, mutrikukoek jarraituko diote bider izenez esaten, edo itzeingo dute, baino beste zenbait herritan ez. Zertarako ikasleak ondo ulertu dezan, zer dan errepikatzen deguna. Eta kasu honetan, zenbat multzo egiten ditugun zenbateko. Eta ze garrantzitsuan ere ulertza, zero eguneroko bizitzan aurkitzen ganean, imagina hau 4 metro alturako armairu bat erosten den gura honai. Hori da. Ez zaitetxean sartzen. Baina 3 metroko bat, agian bai. Bueno, kasu honetan 3 metro ere, gustutxo. Baina pixkat ideia honekin, ez? Azkenan ikaslei ere emate ulertza, kasu honetan zer dan biderketa bat, eta hortik abiatuko algoritmo tradizional honeta iristea. Ez, orduan, pixkat ulermenetik abiatuko dugu, eta de hecho, hau hitz egiten egin janean esaten hon, ostras, batuketa errepikatu izan daiteke, baina non gehiago aurkitzen ditugu kasu honetan biderketa gure eguneroko bizitzan. Kaixo, claro, zuk esaten zenun bezala, azken finen, iken dugu, hasten gean biderketa lantzen modu oso zehatz baten biderketa kontzeptua ondo ulertzeko, baina gero gure helburu ere bai izaten da, hau iristea pixkanaka bideratzen jute algoritmoa. Zenik 3 bider lau jakin dezake, eta tauletan dago eta buruz jakingo dut, baina galdetuko banizu 148 bider 52 zen badan, algoritmoa beharko dut, papera beharko dut, eta haure lantzen joan beharko naiz. Orduan, zuk esaten zenun bezala, beste modu bat da azaleran bitartez. Eta nik, guain zenitala jarriko dugu berriro, nola jarri ditut fitxak, bai? Zer ingo nuke? 3 bider lau, kasu honetan 3 ditut, edo kasu honetan ditut zutabek eta errenkadak, ditut 4 zutabe, 3 errenkadako. Bai? Nik hemen eukiko behar nitu aulkik, zinean jo eta hauek aulkik die, hain nahi ziken, 3 bider lau. Eta hola hasten geha edo, hau hasten geha edo, kontzeptu hau ere bai lantzen hasten geha. Zer egiten dugu? Kasu honetan, gainea, nahi zenbait momentutan berdin zain lehen esan dugun bezala garrantzia daukela ikasleku ulertzea 3 bider lau eta 4 bider 3 ez dela berdina, ikasleek ere bai ulertu behar dute emaitzaldetik berdina dela, eta zenbait kasuetan berdin zai dela. Orduan, nik balin badakit 3 bider lau 12 dela, jakin beharra detela ere bai 4 bider 3 12 dela. Orduan, nola hasiko geha algoritmo lanketa hau egiten modu honetan. Erabiliko ditugu fitxa hauek eta fitxekin material manipulagarriak hauekin hasiko geha. Baina guazen ikustea beste modu bat, kasu honetan, 4 bider 17. Ikusiko dugu, klaro, 4 bider 17 behar balin badago, alko genuke momentu zehatzen baten, hau hementxe jarri, baino, noski, ja iritsi beharko da momentu bat, ja fitxak ez ditutan behar, eta jungo naizen papel baten iken. Eta gainera, etorkizun bat, ni balin bani jo denda batea, lagunekin balin banau, eta biderketa batin behar balin badet, pixkanaka fitxa hauek ere bai kentzen jungo naiz. Orduan, eneko fitxa guzti juntza izkit alde batea, asko guetzen egin eta bakizu. Emozional osa biderketan inguruan hitz egiten eta Orduan, kasu honetan, guk zer iken dugu? Iken dugu azalera kontzeptukin hasten geha biderketa hau iken, eta nik galdetzen badizut. 4 bider 17 buruz ingo badenu, nola ingo zenukete? Osa, pues nik buruz, seguranik, estrategia bat erabiliko nuke. Non, 4 bider 20 adibidez ingo nun, buruz dakian zerbait alako, 20. Eta hortik iritsiko nintzen multzo batzuk entzea, baina beti ere ulertu behar dut horretako multzokatze o lan hori iten egin izela, ez da? Bai, eta hori dela eta hasiera baten beharrezkoa da nik ondo ulertzea biderketa kontzeptua. Baina kasu honetan, zer hasiko geha 17 deskonposatzen, konposaketa hau deskonposatzen, eta ukiko dugu alde batetik 10 eta bestetik 7. Orduan, nik zerin beharko dut, 4 bider 10 alde batetik, hementxe jarriko dugu erdin, nik hau alde batea eramango dut, eta ingo dugu, 4 bider 10 alde batetik, zenbat izango da, eneko? 40, ez da trampek, ez da? Eta beste alde batetik eukiko dugu 4 bider 7. Zenbat izango da? 28. Eta zerin beharko dugu, jakiteko zenbatekoa da azalera guztie? Dena batu. Hori da, eta hemen azkenean nik uste dagoela ideia bat ere esaten genuen, azkenean gu gure bizitzan estrategia garatzi ditugun bezala kasu honetan emaitz eta iristeko,
kasu honetan, azalera kontzeptu ulertzen badugu, nik azalera hau banau dezaket zati ezberdinetan da. De hecho, hau da, nik ez mutrikun gauza bat asko bizi izan detena, izan dela, pues baratze baten, osoru baten, lanketa egiten jutia, ez? Azkenan, nik Gaur, ez dakit matematika baino, gaur dena igarrik gelditu behar zaila, ez mutrikukoa zela eta ni hortitik. Total, eta gaina Arro. Ez, baina azkenan hori da, ezta? Ni banatzeetenean, nik azkenean baratze honetan gauza ezberdinak landauko ditut. Tomateak izan ditzaket, leitxugak izan ditzaket, eta simplemente ulertu detena, azalera hori kalkulo betela, baina azalera horren barruan nik deskonposaketa bat, zati ezberdinetan bano ditzakela, ezta? Oida, eta momentu honetan, hau egiten errepresentazio baten bitartez, baina pixkanaka, helburu ere bai izango da, alderdi simbolikoa gerturatzen jutea. Eta, errepresentazioa alde batea utziz, guzti zentratzea simboloetan, hau da, zenbakitan. Zer jarraituko dugu? Berdina egiten, guk esan dugu, 4 bider 17. Iten eginela eta eginela, 4 hartzen alde batetik, eta 17 bestetik iten genula 10 eta 7 deskonposatu, berdina egiten jarraituko dugu. Bai, eta hemen ikusten dagoela gauza garrantzitsu bat, hemen irudian ikusten dezuen bezala, lehenengo atal honetan, azkenean laukizuzen hauek unai material manipulatiboakin jarri egun bezala, nik kolokau dituala, ezta? Eta ondoren indeguna simplemente laukizuzenak edo karratutxo hauek kendu, baina eskala mantendu, hau da, goian dagoen tamaina eta behian dagoen tamaina da berdina. Zer gertatzen da, iritsiko ala momentua biderketa handiak egingo dituguna, zuk jarri esun adibidea zela, ez dakitzen izan da, zehazki, baina 3 zifrako zenbaki bat, 2 zifrako zenbaki handi bat, ni azten manaiz, laukizuzen hau egiten, agian horri bat edo 7 horri beharko ditut guztia eskalan irudikatzeko, ez? Ordan, zer da garrantzitsua, pixkanaka eskala hori kentzen joatea, eta biderketa hauek egin alizatea, baino eskala hori kenduta, ezta? Oida, eta azken finen ere bai jutea zentratzen benetan interesatzen zaidana. Guain ez dut proportzionalki dena jarri behar, baizik eta jarri behar ditut, biderketak egiten jun behar naiz, zenbakiak ondo deskonposatu behar ditut, eta ebatzi behar ditut. Orduan, hemen, hau izango litzeke urrengo pausoa. Behin, biderketa hau indeula, helburu ezen izango da, geroz eta efikazagok izaten jutea. Hasiera baten, esaten genuen, edo esango dezue, bale, eta eneko unai zeatik liatzen zeate horren beste, nik lan itxeko modue, edo guain arte biderketak inditugu modue, eske oso simplea da, beti gola inditugu, eta guain zeatik hasten zeate guzti hau egiten. Hau, iken dugu edo, hau deitzen zaie algoritmo gardenak, eta egiten ditugu kontzeptuk modu garden baten ikasi izateko. Ikaslek ondo ulertu izateko iken nahi dan hori. Eta guain ikusiko dugu adibide batekin hobeto, baina hauin ondoren eta kontzeptu ondo ulertzen jun ondoren, pixkanaka abstraitzen juten egia, eta guain ja iritsiko gea vertikalea. Orduan, jarriko dugu, 10, kasu honetan 17 bider 4, eta 17 bider 4 hau itiako garaian, guain uste eta hobeto ikusten dela, ez da? Guain handixo goin dezeneko. Zer ringo dugu? Berdin jarraitu, nik galdetzen badizut 4 bider 7 zen badan, eneko zenbat izango da? 28. Eta jarriko dugu, hemen, 28, guazen simbolizatzea, 28. Baina hemen ez nu jarri beharko 8 bakarrik? Guain, gero iritsiko gea puntu horreta, baina hasiera baten hasiko gea jarriz 28, eta guain ikusiko dugu zein dan helburue. Eta gero zer ringo dugu, 4 bider bat. Eta hemen galdetuko nizuke, hau batekoa da? Hau bat da? Irakasle bezala hotzikara sartzen zait, ikasleek esaten diotenean 4 bider bat. De hecho, askotan pasatzen da, gero inkluso buruketetan pasatze egunean eta logika matematikoa ez daukagunean, ez dagunean ongi ulertzen eraiketa, zenbat aldiz ikusiko zenuke kotxeak 4.000 km/h abiaduran buruketa baten. Askotan, zentzua galtzen diegu jarduere, ez dakigu ez da askotan zertan egian, eta horreitik ematen dugu nahiko pixu zenbakien ulermen honi, zenbaki zentzu honi, kasu honetan eraiketak egiteko momentuan, ez? Orduan, 4 bider 7 eta 8 jarriko nuke, 4 bider 10 egin beharko nuke. Noski, hau ez da bata, 10 da, ez da? Eta hori ezinbestekoa izango da gure prozesu honetan, eta hori dela eta lehen esaten nizuen algoritmo gardenekin lanketa egiten egiala, ze ni hemen hain naiz deskonposatzen 17, 10 eta 7, ez bat eta 7. Orduan, hau izango da guk hasiera baten bilatuko duguna. Ikaslek ondo ulertza. Eta ze faltako litzaiguke? Azken batuk eta ia. Eta azkenik, iritsiko gineke algoritmoa bizi guztin indeun algoritmo tradizional horretara. Eta kasu honetan jarriko genuke berriro 17 bider. Hemen apunte txikitxo bat ingo, algoritmo tradizional iritsi aurretik, ze uste garrantzitsua da, unai hasieran biderketa egiten hasi dela material manipulatiboen bitartez. Eta ondoren, joaten bagea horri honetaz ikusten dugu material manipulatibo hau adierazi genezakela kasu honetan irudi baten bitartez, bai?
irudi hau pixkanaka abstrakzio puntu batea gerturatzen joan algeala kasu honetan, eskala kenduz, adibidez. Hoi da. Eta ze egiten dugu, oraindik abstrakzio puntu handiago batea juten gara, zenbakien zentzua galdu gabe, baina ja modu vertikal batean idazten dugun prozesu honetan, ez? Zer da falta hau nahi? Azken zati, Eta azken zati honetan jaingo dugu algoritmo tradizionala, nolabait esatearren, denok ezautzen den algoritmo hori, eta hor duen bai jengo dugula 4 bider 7, 28, ezta? Eta zer egiten dugun hor? Eramana jarri. Eta hemen, edo gustatuko litzaiak ere bai esatea, zenbat aldiz galdetzen diegu gure seme alabei ikaslei 4 bider 8, 28, eta bia hor jartzen dugu. Eta jartzen dugu bia eta galdetzen diegu ikaslei. Eta zer da bia? Eta esaten dugu, eramana. Baina eramana alda, bai, noski eramana da, baina bia alda, edo hogeia da. Kasu honetan hogeia da, ezta? Eta askotan ikaslek tendentzio hori dute, bai, nik bia ikusten dut. Noski, bia ikusten duzu alderdi posizional horregatik, ezta? Nik posizioaren gatik, hau ez da bia eta hogeia. Eta hor duzu faltako litzaiguke. Eta hemen simplemente bia jarriko bagenu goian, 4 bider 40 hogei elkartzen baizkiogu, iritsiko gea, 28 honeta, ezta? Hoi da, eta honen helburue, errepikatzen dut, da, kontzeptuk oso ondo ulertzea, pixkanaka abstrakzio maila igotzeko, eta pixkanaka ere bai, ona iristeko. Ze gero, iritsiko da momentuan, nun ja biderketak bixin behar dituten, baina ona iritsi nahi zeneako, ja da, ulertuko dut, landu detena, eta kontzeptu guztie osotasunen. Eta nik hemen unai, apunte txiki bat, anekdota txiki bezala, aurkitu zen naizen gauza bat asko debeatzen da, agian, 2 zifra bider bateko biderketetan ez, baina 2 bider 2, 3 bider 2, oza, zifra handiagotan hasten gan momentuan, askotan nola egiten dugu ez da, diagonaldean joaten gara zenbakia jartzen, eta askotan ez dia ez da hartzen edo kokapena gaizki aukaten ez, jartituz de zenbaki batzu bestean azbian, ez dian tokian, baina ez dutelako benetan ongi ulertzen, batekoak, hamarrekoak, egunekoak edo milakoak jartzen nahi. Hoi da, pasatzen badeu, diapositiba pasatzen badeu, hemen ikusiko dugu adibidez guk jarraitzen deun, berdin guk indeu 4 bider 17koa, baina gero jarriko bat genugu 2 bider 2 zifrako biderketa bat, berdin ingo genuke. Eta hemen eneko esaten zona, berdin ikusten dugu, iristen da puntu bat, nun hemen egian 12, juten balin bagea, tradizionalea azken honetara, 12 bider 15, iken egian puntu horretan zuk esaten zenun, ezta? 1 bider 5, ez dela bat. Baina 1 bider 5 iken detenen, hau ezkerxego dago. Zergatik dago ezkerxego, eta batzutan ikasle jartzen digute hor, jartzen digute eskubita, jartzen digute ezkerreago, zeatik gertatzen dago, ikasle ez dalakoa ulertzen, hori ez dela bata. Ez naizela egiten 1 bider 5, baizik eta naizela egiten 10 bider 5. Eta nik hor jartzen dutela bosta, baina errealidadeen ez dela bosta, alderdi posizionalagatik 50 da. Horredik, eta hemen simplemente adibideakin amaitzeko, zen nik uste prozesu guztia ongi azaldu dela, lehengo gauza gustatzea dana komentatzea da lasai hartzeko, evidentemente prozesua guztia ez dute egun baten egiten, baina ez dute ingo ezin amatekin ez ezerrekin, azkenan biderketa lantzen kasi 3 urte edo 4 urte pasatze ditugu, ez? Ordan, izango ala simplemente prozesu bat, baina non jarriko dugu fokua simplemente kontzeptuak ulertza. Hau da, ulertza zer dan biderketa bat, eta algoritmo tradizionalea iritsi aurretik, askotan ulertzeko pixka zaila izaten dan, zerraitik jarri eskerreago, eskuinagon, zerraitik egiten dugun diagonalean, pues horrei iristeko emango gula bide koherente bat, non? Ikaslei transparenteago ingo diegu, nola esategaitik, ikaskuntza prozesu guztia, ez? Baina hortan amaitzeko intentzioz. Primeran, pues hori da pixkat ideia, ez? Ingo dugu prozesu guzti hau. Esan bezala, gaur adibide baten zentraua, ezin izan ditugu hartu 6 ikasturte oso, ezin eskoa segurako. Esan dugu, 45 minutu iten baitugu, ez da gaizki, ez? Baina ez genitu nahi pasamene 7 ordu. Orduan, simplemente zue jakiteko, sartuko gara azkeneko atalenetan, jakiteko non aurkitu beste guztiak. Eta besteik esan gaur adibidez, kenketa, biderketa, zatiketa ez ditugula landu, baino kutsue berdine da. Helburu da hasiera baten ondo ulertzea kontzeptu guzti hauek eta pixkanaka jutea algoritmo tradizional estandar honetara gerturatzen. Hori da, eta pixkata guzti esan da, hartu geha nola ikasten dituzten matematikak, eduki da kompetentzien inguruko, elkarlan horren inguruan hitz eginez. Ondoren ikusigu adibide baten bitartez nola eraikiko ditugun, beti ere gauza konkretutatik ulermenetik abiatuta abstrakzio puntu honetan iristeko, eta falta zaiguna da nola lagundu etxean. Ze azkenean, biderketekin aurkituko zate zuen seme alabekin, baina agian ere batuketa edo kenketekin, zatikiekin, zenbaki hamartarrekin. Orduan, gure ideia zein da, zuei baliabideak eskaintza zuek ere jakiteko nora jo,
jarduera ezberdin bat, eduki ezberdin bat landu behar da momentuan, bale? Eta hemen simplemente baliabide eta sartu horretik unai usten baiazu, mesutxo bat bota nahiko. Noski. Ze, hemen, ni irakasle bezala guraso bilera askotan etortze zaizkit kezkatuta de nola lagundu, ze eskaini eta nik beti izaten dut. Egin zenezaketen gauza honena da, zuen irakasleekin hitz egin, tutorekin hitz egin, eta adostu ongi, ze uste zuen dela egokia zuen seme-alabentzako. Ez dago erantzun prototipo bat, erantzun generalista bat, simplemente hitz egitea zuen tutorekin, zuen seme-alaben irakasleekin, jakitzeko zer da zuen seme-alaben honena. Eta zango nizueken bakarra dela, ez forzatzeko gehiegi etxean matematikak egitea. De hecho, hasieran komentatzen genuen frustrazio honetan, matematikekiko daukagun borroka honetan, ez? Askotan izaten da, ez dut ditugulako asko ere matematika tradizional haueta, eta uste dugu daudela modu pilo bat matematikak garatzen joateko, matematikak ikasten lantzen joateko, modu entretenigarriago baten. Eta horretik jarriet, irudi hau nik uste nahiko adierazgarria dela, saiatu naiz irudi honen bitartez azaltzen ongi, nire uste zer dan garrantzitsua zuen seme-alabekin kasu honetan matematika lantzea, bale? Hemen irudian ikusten behar irudian erdialdean oso ongi ikusten da nola, azkenean gurasoak gure seme-alabekin gan sostengu bat, ez? Erortzen nahi momentu hontan edo nola heltzen diegun, kasu hontan matematiketan, ez? Ikusten gunean zailtasuna dituztela edo aurrerapausoak kostatzen nahi zaizkila batean nola egin genezakeen sostengu gisa. Baina zein izan daiteke modu oso polit bat sostengu hau egiteko. Eta joango naiz izkina bita. Eguneroko bizitzan, hau da, merkatura juten gehan momentuan, musika joten nahi gehan momentuan, jarduera, jolasak egiten nahi gehan momentuan, matematika pilo bat landu alditugu, inkluso eguneroko bizitzan, ez? Rutinak egiten ditugunean, segunda, bihar segun izangoa batuketak enketa lantzeko momentuan, eguraldi ikusteko momentuan termometroak nahi ganean, azkenean matematika pilo bat ikusiko ditugu eguneroko bizitzan, ez? Orduan, nire mesua hemendik joa, baina esategu, unai bakit ez dela nahikoa. Nik hemen filosofia hau dezaket, eguneroko bizitzako matematikak eta ikusi, baina egia da, inoamat bezala hartu egula ardura bat esateko, guazen zerbait eskaintzen. Bai, segurazki guain gurasok esango dizue, bale, eneko, hau oso ondo da, baina nire semea etxeko lanekin iristen danen etxea edo zerbaitekin lagundu behar dioten zehazki zer dezake. Total, orduan, zategu, alde bat ez dugu kenduko, guazen lanketa hori itea, eta guazen azkenean matematikez disfrutatza gure eguneroko bizitzan, baina hartu dugu ardura, zuei ere baliabide hobeagoak eskaintzeko, jakitzeko etxean nola lagundu, bale? Eta horretarako, erakutzeko dizuedana da hemen web horria, bale? Simplemente izango inoamat.com web horrira sartzea, zabali dago, ez daukazu erabiltzaile pasaitz ezer arrari sortu beharri, simplemente web horrira sartu eta ikusiko zenuten, eta web horrian hemen goiko aldean ikusiko dituzue 4 pestaina antzeko dituzuela, bale? Kasu honetan programak, eragina, familiak eta baliabideak. Ongi... Ez da ikusten? Ez da... bale. Oain usteet ikusiko zuen. Oain bai. Bale, hemen... intuituko zuen bezala, simplemente familien atalea sartu beharko gea, eta hemen daukagu atal bat simplemente familientzako baliabidea jaso dituguna. Bale? Ordan hemen gauza ezberdina dituzue, bloga, edukien taula, gauza ezberdina, baina sartuko naiz 2-3 ataletan usteetenak lagungarriak izan aldiala kasu honetan matematika lantzeko. Bale? Lehenik eta behin eukiko zue eduki plana. Bale? Zeukiko ezue eduki plan honetan. Simplemente maila bakoitzan landuko ditugu matematiken laburpen bat izango ezue. Kasu honetan, LH bateko dokumentua sartu naiz, baina maila bakoitzeko dokumentu bat izango ezue. Zer aurkituko da? Hau da, nola lantze ditugun astean zehar matematikak, dala pixka bat nahik azaldu diguna, laborategi, abenturak, zenbakikuntza eta beste eduki bloken inguruan, eta ondoren azalduko izuna ongi da, ze kontzeptu landuko dian maila honetan, ze material, ze estrategia erabili algenitzaken hau lantzeko, eta simplemente modu zehatzago baten eduki puntu hauetako azalpena emango izue. Ados? Orduan, hau izango da ikuspegi nahiko generalista, baina zerbait konkretu jakin nahi bazu etxean laguntzeko, izango dituzue ondorengo 3 dokumentuak. Kasu honetan, ditugu 3 gida, 3 hilabete bakoitzeko bat. Tengo izuetena da, horietako bat erakutsi, usteetako nahiko adierazgarria dela, hemen agertzen den informazioa. Bale? Eta lehen esaten genuna, lehen adibidez biderketen ingurun hitz egiten egon geha, baina hemen informazio asko eukiko duzue, beste zenbait edukin ingurukoa. Noski, azkenean ideia zein da, gaur biderketak aurkeztu ditugun bezala, biderketekin bezala azalpena jasota egotea 3 dokumentu hauetan. Bale? Ordan, hemen simplemente azalduko zaizkizuela landuko dian kontzeptua, zenbaketa, ostras,
zer da zenbaketa eitia? Ez guk galdetzen genuen bezala, zer da biderketa bat, pues zer da zenbaketa eitia, edo zer da batuketak eitia, zer da kenketak eitia. Eta horrekin ningo izkizuena estrategia lotu, guk biderketak azalera baten kalkuluekin lotu egun bezala, esango digu zer dan batuketa bat. Kasu honetan objektuen elkarte prozesu bat izan daitekela, ezta? Orduan, azalpenak emango izkizu eduki bakoitzeko, eta hemen dago behan, niri gehien gustatzen zaidan atala, izango diala matematikak etxean nola landu. Azalpen teoriko guztia eta gero adibideak ikusi ondoren, edukiko dituzuen matematikak etxean nola landu. Eta hemen simplemente jarrizkizugu ideia, nik esaten nun bezala, pues, matematika landu alditugula, kasu honetan termometroakin eta egokituko zaizkizue etxean egiteko gauzak zuen maileta. Zena, eta esan hondekin, pues, 5 eta 6 mailan adibidez, zenbaki 10 lantzen nahi basate, hemen agertuko dan, kasu honetan, gomendiotakoa izango da, rezeta bat egitea, sukaldatzea, eta kasu honetan, pixatzen nahi ganean, kasu honetan zenbaki 10rekin, izan daiteke, eskusa bat, kasu honetan zenbaki 10 landu alizateko. Ezta? Hordan, izango ezuena da batetik, dokumentu hauen bitartez alderdi teoriko guztia jasota, azkean uste ulergarri izango gala, alare esaten genuen bezala, zalantza alin badituzu hitz egin bai inoamateko aholkulariekin edo zuen irakasleekin, eta ondoren egin deguna da, simplemente hemen behan maila bakoitzeko bideo-tutorialak sortu ditugu, kontzeptu bakoitza azaltzeko. Kasu honetan, biderketekin azaleren kalkulu egin dugun bezala, eukiko genuke, kasu honetan, 3. mailan, bideotxo bat, biderketen lanketan nola egiten da ongi esplikatzeko, nola egiten dugun prozesu guztia biderketan lantzeko. Eta gainontzeko eduki guztik bertan izango dituzue baita ere, gaur biderketa ikusi dugu, baina eukiko dituzue gainontzeko eduki guztik, bideo hauetan labur die bideo batzuk 2-3 minututako. Ez dizula emango ere oain, batean 8 egun, ulertzaz nola lantza ditugu matematikak kasu honetan. Gu denbora gehiago egon geha, pixka bat sakontzen joan gehalako ere. Ados, orduan, simplemente, amaitzen joateko, azkenan, ideia zein izan da, jaso ditugu pixka nola lantzen dian matematikak eta ikusegu adibiden bat, nik uste baliabide hauek lagungarri ingo zaizkizuela, kasu honetan etxean laguntzeko informazio gehiago izateko, beti esan bezala hitzein zuen irakasleekin gurekin laguntza behar behar eta simplemente amaitzeko unai, eta zuri uste dizut? Bai, bueno, besteik esatea pila bat eskertzen dizuegula hemen egotea, webinar hau ikusi izana, eta guretzat ere bai plazer bat izan da zuekin batea, txaten egotea, eta webinar hau itea. Orduan, azkeneko favoritxo bat eskatu nahi dizuegu, oain ikerrek bialiko dizuet, ez bidali dizuea linka mobiletik balin bazarete, galdetegi motx bat oso azkar erantzungo dizuen, galdetegi bat erantzun alizateko, eta hemen txere bai uzten dizuegu QR-a, ordenagailu bitartez zai balin baziate, mobilekin QR-a eskanatu alizateko, eta zenbait galdera erantzun alizateko. Asko eskertuko genuke ere bai, guk ere bai jakin alizateko zuentzat baliagarri izan dan, eta... Bai, de hecho izango da, galdetegi bat minutu bat baino gehiago ez dien ere emango, eta esatea ere, pixkat, lotukoet, formakuntzan esan dugun lehenengo gauza batekin, azkenean gaurko formakuntza antola dugu gurasoen feedbacketik. Eta ikusi badugu zerbait ez dala baliagarri izan, ez dala ongi ulertu edo, usten modu egoki bat dala ere, urrengo urtea begira, edo ezin momentua begira, hobetzen joateko, ez? Oida. Eta honekin ja bukatu nahi genuen, besterik gabe eskerrak nahi genizkizuen eman, eta hori, eskerrik asko eta urrengo arte. Aio.